Ostiralo on guztioi, Nazio Batuen Erakundeak uste du zentzuzko arrazoiak daudela 1981an Espainiako Polizia Nazionalak atxilotutako Raúl Fuentes Villota presoak tortura jasan zituela frogatzeko. Euskal presoak pairatutako torturak ez ikertzea leporatu dio erakundeak Espainiari. Hezkuntzan, medikuntzan eta erizaintzan euskarazko beste 40 toki eskaintzeko baliabide falta dituela dio EHUk. Errektoretza taldeak adierazi du giza baliabideak eta leku falta direla 2 graduetan euskarazko eskaintza areagotzeko. Etxebizitza alorrean aldi baterako alokairuen araudi berria dugu albiste uztailaren 1 aurrera izango da indarrean. Etxebizitza horiek erregistratu egin beharko dira. Indarkeria matxista kasu berri bat da bart, gizon batek alaba hildu eta bikotekidea zauritu du Bilbon. Bilboko udaltzaingoak ezagutarazi duenez, 53 urteko gizon batek 13 urteko alaba hildu eta ondoren bere buruaz beste egin du Bilbon. Bart gauean izan da familiaren etxebizitzan Larraskitu auzoan. Berri agentzien arabera goizaldean adingabearen gurasoen artean eztabaida bortitza piztu da eta emakumeak ihes egin du etxetik. Alabaren bizi arriskuan zegoen beldurrez, udaltzaingoari deitu dio emakumeak laguntza eske. Polizia etxebizitzara sartu denean adingabearen hilotza aurkitu dute ohean maindirekin estalita. Gizonak berriz bizia kendu du komunean. Ama Basurtoko ospitalera eraman dute jasandako zauriengatik. Gertakaria goizeko 5:10 gutxi inguruan izan da. Ikerketa ertzaintzaren esku geratu da genero indarkeriari lotutako giza hilketa kasutzat jo baita. Polizia zientifikoa frogak biltzen ari da etxean ikerketarekin aurrera egiteko. 2003tik Euskal Herrian 13 adingabe hil dituzte gizonezkoek indarkeria bikarioaren testuinguruan. Bilboko udalak eguerdirako elkarretaratze isila deitu du hilketa gaitzesteko eta salatzeko. Udaletxe kanpoko eskaileretan egingo da eta 5 minutuko isilunea mantenduko da neskatoaren omenez. Udalak herritarrei dei egin die elkarretaratzan parte hartzera eta emakumeen zein euren seme-alaben kontrako indarkeria mota oro gaitzestera. Bestalde Zutitzen Errekaldeko mugimendu feministak eta auzokideen elkarteak beste elkarretaratze bat deitu dute arratsaldeko 7:30 auzoko plazan. Euskara ikasteko eskaintzei dagokionez, euskaraz ez dakiten gurasoen beharretara egokitutako ikastaroak eskainiko dituzte AEKak, UEMak eta bere barruko udalek. Etorri euskarara egitasmoa aurkeztu dute AEKak, UEMak eta Aizarnazabalgo udalak. Egitasmoaren helburua da euskaraz ez dakiten gurasoek seme-alaben ikastetxean bertan eta eskola orduetan euskara modu praktikoan eta eraginkorrean ikastea. Horretarako, AEKak gurasoen beharretara egokitutako metodologia prestatu du. Honako helburu hauekin. Seme-alaben ikasketa prozesuan bidelagun izateko baliabideak izatea, gurasoen arteko harremanetarako oinarrizko ezagutza eskuratzea eta euskara lehenesteko estrategiak garatzea. Horrela, haien eguneroko komunikazio egoerak euskaraz izan daitezen. Ikastaroak doan izango dira eta UEMako udalek finantzatuko dituzte Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Nafarroako udalerrien kasuan, UEMako udalek, eskualdeetako mankomunitateek eta UEMak berak finantzatuko dituzte. Egitasmo hau euskara eta kulturartekotasuna udalerri euskaldunetan proiektuaren harira sortu da. Badira 4 urte, UEMak UESirekin elkarlanean Zaldibian proiektu hori martxan jarri zutenetik. Ekimenak harrera ona izan du eta dagoeneko 40 herritan da abian. Hain zuzen, proiektua martxan den udalerrietan eskainiko dira etorri euskarara eskolak. Urrian abiatuko dira ikastaroak eta 150 ordukoak izango dira. Astean 2 saio eskainiko dira 2 ordukoak eta ikastetxean bertan eta eskola orduetan eskainiko dira. Dagoeneko zabalik da aurrematrikula ekainaren 30 artean eta izena eman nahi duenak aukera izango du ikastetxe zein udaletan emateko. Mikoleta sariak banatu dituzte Bilbon 37. edizioa da aurtengoa. Juan Maria Aburto Bilboko alkateak 37. Rafael Mikoleta sariak banatu dizkie 8 eta 16 urte bitarteko 14 ikasleri.
Saria jaso dutenak Bilboko lehen hezkuntzako eta derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleen artean euskarazko irakurketa eta idazketa sustatzeko Bilboko udalak antolatutako lehiaketa batean parte hartu dute. Gainera, 14 ikasle hoiek aurkeztutako ipuinak liburu batean argitaratu dira. Liburu hori irabazleei emateaz gain, udal ikastetxe, liburutegian eta parte hartzaileen artean ere banatuko da. Lan egin duzue istorio desberdinak oparitzen dizkiguzue. Izugarrizko lana ipuin bakoitzean. Izugarrizko sormen lana eta idatzeko lana baita ere. Adibidez, osasun mentalarekin, familia balioen garrantziarekin eta adiskidetasunarekin konprometituta zaudete. Aniztasuna eta inklusioa ospatzen dituzue. Eta guretzako balore horiek oso bereziak eta importanteak dira. 1988tik egiten den lehiaketa honen helburua euskarazko istorio txikiak irudikatzea, sortzea eta ipuinetan islatzea baino ez da. Rafael Mikoleta du izena lehenengo euskal gramatikaren egilearen omenez. Sari banaketa areto arabiarrean izan da, ikasleen urduritasunak eta postasunak bete dute aretoa. Protagonista nagusiak lehen hezkuntzako 3., 4., 5. eta 6. mailetako eta derrigorrezko 2. hezkuntzako 4. mailetako neska mutil bilbotarrak izan dira. Jasotako opariak, liburu elektronikoak, bat-bateko inprimagailuak, kirol kamerak, bat-bateko kamarak eta bozgorailu eramangarriak izan dira. Ekitaldian eurekin batera egon dira Eider Inuntziaga, Euskarako herritarren arreta eta partaidetzako 2030 agendako eta nazioarteko gaietako zinegotzia eta udalbatzako beste ordezkari batzuk. Literaturaren munduarekin zerikusia duten pertsonek osatu dute epaimaia. Hain zuzen, Eneko Zuloaga, Mikel Etxaburu, Maite Santiago, Irune Urrizelki eta Lutxo Egiak, beste batzuen artean. Abian da ekinez jaialdia, 3. edizioa da urtengoa. Antolatzaiekin elkartu da Hamaika Telebista. Ikusi! Bergaratik Euskal Herrira abian da ekinez jaialdiaren 3. edizioa, kaleko musika oinarri, punk rock eta punkoi doinu ez gain gainontzeko estiloak ere entzungai izango dira jaialdi honetan ostegunetik larun batera. Han Eloidi eta Beñat Etxebarria antolatzaiekin izan gara. Ekinez jaialdia sortu zen Ekinez elkartearen eskutik, orain dela 4 urte edo. Azkenan batu ginen musika sale eta musikari bat, apur bat kezkatu genituenak, edo nahi genuena zeu zer antolatu gure artean, eta modu oso ero batean atera zen lehenengo edizio hori, izan zena kristona, jende asko bildu zelako, eta horrek eman zigun ikuste indarra edo gogoa beste edizio bat antolatzeko, eta aldera jende gehiago sartzeko, eta geroz eta jende gehiago ligara lan taldean, eta horra sortu gure 2. edizioa, aurtengo da 3. Gira da aurreko urtean ezela egon, baina aurten itzuli gara gogo handiekin, lantalde oso potente batekin, eta izango dugu orain arte egon den Ekinezik handiena. Ekinez jaialdiak helburu nagusitza du talde txikiak bultzatu eta horiei eszenatoki handi bat ematea. Eta gero sortzen nolabaiteko komunitate bat, entzulego eta musikarien artean, horregatik aurten jarri diogu etiketa hori kaleko oinoen elkargunea, ideia badelako, denon arteko harreman eta ezagute bat ematea, eta talde txiki horiek bultzatzea. Bai, Beñatek ondo esan dagoen moduan, azkenean talde txikixei bultzada txiki bat emateko plaza bat sortu dugu, hori izan da gure ideia, orduan bertan ikusteko aukera izango dugun taldeak izango dira Baiaran dauzkagunak eta Euskal Herrixan dauzkagunak. Aurten 40 talde egongo dira, hortik 26 inoiz jo Ekinezen, orduan nahiko anitza izango da, dagoen eskaintza, baina beti mantenduko da punkoi doinuak egongo dira, lehenengo edizioak gehien bat hori izan zen, baina aurtengo edizioan daneti dauko, azkenean talde txiki asko dare, punk hoia undikan oso indartsu dago gure Baiara hontan, da horrek gaitxik pozik gaude, baina baitxabe beste estilo batzu badare, diversuagoa da, eta horrek bebai asko posten gaitxu, azkenean musika bebai dalako zerbait mobitzen doiana. Eta mugimendu horrek badago, eta horrela ikusten du
hemengo estena nahiko osasuntsu dagoela. Bai, eta gure ardura badela ere apur bat, ematea aukera talde txiki horiei, proiektu artistiko oso interesgarriak dozkago horten ere, eta denek izatea toki bat, ekin esan. Bai, azkenean kontuan hartzen dena gehien bat da bakoizteko modua, eta taldearen filosofia eta horrelako zerbait, eta azkenean danon artean juntatzea eta ondo pasatzea, eta talen arteko harremanak sendotzea baitxabe, o sortzea berrisak. Bai. Aurten bauzagu 40 talde, eta justo talde horietatik askok aurkeztu dute diska, ez dakigu oso ondo, baina 12 talde edo badaude igual diska. Eta aurkeztu dutenak, eta aurkeztuko dutenak datozen asteetan, beraz horrek esan nahi du, ez denagoela oso osasuntsu, jakin izan dugula ze proiektu edo ze musika talde ekarri, ze zer daukatenak aurkezteko, eta era berean, igual ekin ez daukan hori de talde txiki batzuk hartzen ditu, baina ere handiak eta saiatzen dela nolabait ekiparatzen talde horiek eta maila berean jartzen, eta nik uste dut interesgarria dela, ze askotan igual jaialditan ematen da, rollo, cabeza de cartel, telonero, eta gure lana apur bat horrekin naustea da, ez, orduan bueno. Haustura hori baita ikusten da, adirazitza igual kartelian talde guztiak letra tamaina berdinak indarela, eta kokatuta bai ez dakit alfabetikoki nola daren kokatuta, baina azkenian dana guretzako dana berdina dira, azkenian pertsona batei asko jako guztau talde bat 10 entzule dauzkana eta berantzako gustokoena izan, eta beste batei 10.000, baina horrek ez da usaten talde bat beste bat baino hobia dana. Talde nenean nik uste dut sortzea ere kultura hori taldeak ezagutzeko, mugitzeko kontzertuetara, igual, hori apur bat ez egiten doa eta gure lana ere bada, esatea, haude proiektu berri asko, ezagutu barretu, guazen denon artean proiektuak auspotzera, eta ez betiko lau talde horiek, ez? Orduan, ekinezen lana hori da, desde luego. Eta beste gauza oso garrantzitsu bat ekinez ekitzen dagoen lanana izan lehike, jente gazte asko tortzen da, adin guztientzako tokisa dago ekinezen, baina jente gaztetxo asko tortzen dira zorionez, baitzabe, eta asko ikusten dut norbait duen lagun bat, ezagun bat, ez dena tokixan da askotan esan dut, igual egunen baten ni egongo naiz bertan, eta ikusten dut talde txikisa diala, orduan talde bat sortu, eta motivazio horrekin ikusten ze ondo da bizten guztiak, balako estenatoki handi baten ondo pasatzen animatzen da, eta horten adibidez, talde bat, bergarar gazte-gazte batzuk bai joko debe, Laino Beltzak dianak. Bai, Danbaka saria ere. Danbaka saria ere, deba goiena baiaran egiten da musika taldean saria, ekinez saria dagoela bertan da batzuk bai estenatokire egoko diala. Ekinez entzat nahitazkoa dela egotea relevo bat, Euskal Herri osoaren entzat nahitazkoa egotea relevo generazional bat musika munduan, eta gure lana dela musika relevo hori ospotzea eta ematea bultzada bat, ez? Jaialdi bezala. Eta euskal musika baita euskeratik, hizkuntza guztiak hartzen debela parte baitxabe, baina azkenian, hemengo taldia dian gehienak euskeraz kantatzen dute, orduan euskal musika bai piztuta mantentzeko. Berritasun bada ostegunean hasiko garela, eta eman nahi genuela beste zentzu bat jaialdiari, ez izatea soilik musika, eta orduan egin dugula gitarra alternatibo esuneago bat, inguru batekin hasiko gara, Euskal Herriko estena musikalaz jardungo gara bertan, gero izango ditugu bakarrizketak, eta gero azkenik kontzertu sume bat izteko. Orduan gitarra nahiko lasaia, baina behintzat sarbea emateko, eta hori egun bat gehiago urten ekin izan. Gainera egun gehigarri hori, doainik izango da, edo zein etorri daitxek, eta baitxabe pentsau ginean, auzotarrei irekite egotia azkenian, hemen hainbeste pertsona etortzea asteburu baten nahiko auzo lasaia eta periferikoa izan da, ez dago dituta, eta eskerrak emateko baitxabe auzokuei danontzako zerbait sortzea pentsau ginean, da hori izan zen gure ideia, okorritu zen ideia lan talde guztian, eta gero beste nobedade batzuk egongo dira horten, eta horren artean dago tatuajeen txokua egongo da tatuatzeko momentua, baten batek tatuatzean nahi badau, eta hemen bizitako momentua betirako soinean eraman nahi baditzu, eta baitxabe egongo da dendak, azoka. Azoka, urtero lez, Euskal Herriko marka ezberdinak egongo dira, eta taldeekin batera, ez? Materiala saltzen eta. Eta gero, kanpaleko aurten barruan izango dugula, plaza denak agortu ziren, tamalez, ziztu bizian, baina, behintzate jaialdian bertan dago, eta erosoago jendearen zatzen. Hori da, eta horrek izango ziren aurtengo berriak, ez dakigu hurrengo edizioan gehiago izango diren, o mantenduko diren aurtengo berri hauek danon gustukoak izango dialako, o ez dakigu, baina, dani gustatzen jakoen. Osteguna izango lehenengo kontzertua ofizialki, baina gero ostiralean zabalduko dira ateak 5:00, eta horretik aurrera, 30 ordu bat musika, non-stop, eta hori, 40 musika talde, 2 estenatoki ezberdinetan,
eta hori, kontzertu motzak eta kaina, non-stop. Bai, kontzertu bat, ondoren beste bat, azkenian berrogeita Bai, justo DJak egongo dira bien artean, apur bat girotzeko eta jendari apur bat lasaitasun puntu bat emateko, baina bai, atope. Bai, eta 40 kontzertuak atope ez ditxunantzako nahi ikusi bai, hemen onduan larrea dauzko, baitza lasai egoteko tokisa, osake espazio desberdin askotan banatuta dago, orduan edozein publikotarako kontzertuko jaialdi bada. Lehenik eta eskerrak ematea, jende guztiari, kriston harrera izan du, benetan ez genuen espero 2 urteren ondoren nolako harrera izatea, inoiz egin den ekinezik handiena da honakoa, eta hori izan da Euskal Herriko jende guzti horri esker. Orduan, eskerrak ematea jende horri, eta oraindik etorri ez denari, gonbidatzea, benetan jaialdi oso berezi bat ospatuko dugulako, eta uste dugulako denontzat aproposa izango dela. Beraz, azken sarrera batzu geratzen dira, eta askuratzeko eta bultzada emateko. Hori da, eta gero bukatzeko eskerrak ematea baita bolondresare handi bat sortu da, horiek gabe ezingo zen ekinez aurrera eraman, orduan mila esker, danoi. Eta gero baitza udalei, Baiarako udalei, baitza Bergarako udala antolatzen zaie moduan ibili da, berez laguntalde baga, baina adibidez polikiroldegia eta hainbat medio utzi dizkigu, eta baitza Aretxa Baleta, Oinarri eta Baiarako hainbat udaletxek eta eurei bai mila esker. Nazioarteko bideoklip eta film laburren jaialdia da Kaostika. Ekainaren 2tik 8 bitarte ospatuko da 23. edizioa Bilborroken. Jaialdiaren edizio berria hitz egin dugu Inigo Sancho Kaostika jaialdiko komunikazio eta ekoizpen laguntzailearekin. Ekainaren 2tik 8 bitarte ospatuko dute Kaostika nazioarteko bideoklip eta laburmetraien festivala. Aurten ere Bilborroken kokatuko da eta xehetasun gehiago emateko pantailaren beste aldean dugu Inigo Sancho Kaostika jaialdiko komunikazio eta ekoizpen laguntzailea. Kaixo Inigo? Kaixo, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon zuri ere, oso gutxi falta zaizue jaialdiari hasiera emateko, konta iguzue zer modu zaudete urduri? Bai, pixkat pixkat urduri dana hasiko dugulako, eta prestakuntzak luzeak eta gogotsuak direnez, dana ondo ateratzea espero dugu. Urduritasuna ohikoa izango da zuentzat, izan ere 23. edizioa duzue jaialdian, ezagutzen ez duenarentzat aurkeztu iguzu zer den Kaostika eta nondik datorren, eta baita ere nork osatzen duen Kaostika. Bai, Kaostika azkenean da film jaialdi alternatiboa. Hau da, bai nahi dugu bizarroa, ausarta eta erekia den kultura hori bildu eta pixkat bultzatu. Eta esan duzun bezala, 23 urtez ospatu den jaialdi bat da, Bilboko alde, Bilbi alde zaharrean ospatzen dena, Bilborroken, eta genero guztietako piezak hartzen dituena, zinema, fantasia, animazioa, umorea, beldurra, eta baita ere bideokliparen aldeko apustu sendoa egiten duen jaialdia. Laburtzeko ikus-entzunezko formatu eta narratibak alternatiboak balioan jartzeko den jaialdi eskuragarria izango dugu. Jaialdi bizarro honek esan bezala 2 hamarkada pasatxo beteko ditu aurten, ez dela gutxi, zer antolatu duzu aurtengoan? Aurten presentatu dira 800 baino pieza gehiago, aurkeztu egin dira, mundu osoko zinemagileek aurkeztutakoak, eta atal ofizialean 56 lanak aukeratu dira, baina zinemaz gain esandakoa disiplina anitzeko jaialdia da, non solasaldiak, tokiko eta nazioarteko kolaborazioak, hitzaldiak,
erakusketak eta kontzertuak ospatuko ditugu. Eta zenbat proiektu ikusteko aukera izango dute herritarrek? Zenbat barkatu? Zenbat proiektu ikusteko aukera izango dute herritarrek? Guztira 56 film aurkeztuko dira, baina baita ere hori egingo ditugu egunero hitzaldi bereziak, batez be gure jaialdi aliatuekin, besteak beste Bilboko Zinebi, Kataluniako Sitges Festivala, Tenerifeko Isa Calavera, Porto Gijón, Galizian Friki Film Festival, Gasteizko laburmetraien jaialdia, Gaztel Film Fest eta Donostiko Giza Eskubideen zinemaldia. Eta besteak beste, hori, ospatuko ditugu pare bat masterclass, bat adibidez Sede Casalderrei Estatuko eta Galiziar Akademikoa, eta emanaldi bereziak, adibidez, aipatuko nuke Kemonitori buruzko emanaldia. Kemonitoa Mexikoko borroka libreko ligaren maskota izan zen borrokalaria, nanismo duena, eta, kaostikako kide batek Mexikon ezagutu zuen behin, maitemindu zen momentuan, erosi zuen bere maskara bat, hori ikusten dugu justo pantailan Kemonito, eta gero hemen, gure sari banaketan, beti elektrokutatzen ditugu irabazleak, eta elektrokutazio hori egiten dute beti Kemonito maskara jarrita. Beraz aurten, jakin genuen Teresa de Miguel zinemagileak dokumental berezi bat egin zuela berari buruzkoa, eta egingo dugu bai zinema emanaldia, bai solasaldi bat protagonista eta zinemagilearekin. Seguru oso berezia izango dela bai laburmetraia, bai solasaldia. Mexiko aipatuta nazioarteko lanik ikusteko aukera izango da aurtengoan ere, lanik edozein motatako obrarik. Bai, mundu osotik bidaltzen dituzte beti piezak, zinemagileek, eta aurten ere izango dugu munduan zehar egiten diren film bizarroen aukeraketa berezi bat. Ez bakarrik film berriak, baizik eta bai egingo dira emanaldi berezi batzuk film mitikoekin. Eta batez ere aipatuko nuke gau bizarroan, deitzen dela La Noche Bizarra, zapatuan, hortxe izango ditugu aukeraketa bereziena. Filmik ausartuenak eta bizarroenak ikusi ahal izango dira, eta bai munduko bazter guztietakoak izango dira. Egitarauaren parte ere bada lehiaketa, ez dezagun ahaztu lehiaketa badela jaialdiaren zati garrantzitsu bat, zer nolako lanak aukeratu dituzu aurtengoan? Beti saiatzen gara aukeratzen, esandakoa, alternatiboak eta ausartak diren piezak, bai zinemari begira berezitasuna duenak, bai narratibari begira, eta gero saiatzen gara ausardi hori premiatzen 5.000 euroko sariekin, ematen direla animazio, bideozinema edo bideoklip kategorietan, bideoklip kategoria hau gaztearekin elkarlanean, edo Euskal laburmetraia honena saria Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera, edo Espainiako laburmetraia honena Eskola de Cine del País Vascorekin. Gero bai ematen dugu bizarro saria, kaustikak ematen duena. Eta saria ematerako orduan, antolatzaileez gain, epaimahaia ere bertan izaten da, konta iguzu nork osatzen du aurtengo epaimahaia? Bai, aurten beti bezala izan dugu lehen lerroko epaimahai profesionala, aurtengoa osatzen dute Alaitz Arentzana, zinegoak jaialdiko zuzendaria eta zinemagilea dena. Baita ere, Aitor Eneriz, gidoilaria eta Alba Lozano zuzendaria. Orain aurrera begira jartzerik besterik ez dugu, aurrerapen bezala, bada azpimarratu nahiko zenukeen obrarik, egitarauaren parte den ekintzarik edo herritarrei emaneko zenieke mezurik?
Bai, orokorrean gonbidatzen dut jenari hurbiltzea Bilborrokera egun guztietan, beti izango da doan Bilborroken, baina ostegun honetan eta ostiral honetan hasiko gara bi pildorekin, eta adibidez ostiralean San Frantziskoko kulturetxean izango dugu Sitges jaialdiarekin batera egindako erakusketa berezi bat. Non frikien mundu hori ospatzen da, eta horregatik bebai dugu kartel berezi hori Leonard Works egindakoa omenatzen frik mundua eta zirkus alboan inguruan sortu den irudi hori omenaldi eginez. Bada, jaialdi bizarro honen parte izango da baita Amaika ere, mila esker inigo gurean Kaostikaren edizio berri hau aurkeztearren. Zuei eta mi esker Kaostika babesteagatik. Bertsio batekin agurtuko gara gaurkoan, Bulego taldeak Kentzazpiren Noizbait kanta bertsionatu du. Asteburu ona pasa. Non zauden galdetzen dit, noiz nahi zure izena, mila aldiz oiukatuz, noiz nahi egutegiko horriak aurpegiratu dit. Zenbat gau pasatu dudan itzarrik, zu ez zauden.